Donostiak gelditu birziklapenak sustatu. Errausketaren aurkako mugimenduak aurreko urteetan bezala, irailaren 9an, Donostiako estropaden bigarren igandean, Kontxako hondartzan iztakate bat egiteko deia egin nahi du. Goizeko 11:00 lehenengo arrapalan. Iztakate honen bidez, Donostian eraikitzen ari diren erraustegia gelditzeko eskatzen dugu. Eta aldi berean, hondakinen birziklapen sistema eraginkorra Gipuzkoa osora zabaltzeko. Naiz eta eraikuntza lanak aurrera doazen, naiz eta banku eta enpresekin sinatutako kontratuak edozein kasutan Gipuzkoarroi galera ekonomikoa handia eragingo diguten, hobe da lehenbailen gelditzea arrazoi askorengatik. Hauetako batzuk hauek dira. Erraustegiak gelditu ez delako beharrezkoa batetik. 2017an Gipuzkoan 150.000 tona errebus sortu ziren. Eta agintariek beraiek diotenez, joera gero eta gehiago berziklatzearena da. 2022an, 170 helduko garela esan dute uztailean bertan. Gogoratu erraustegia urtean 200.000 tona zabor erretzeko diseinatuta dagoela. Gipuzkoako 89 herritatik 60, hondakinen 170 baino gehiago berziklatzen dute jadanik. Eta urtean, pertsonako 100 kilo errefus baino gutxiago sortzen da. Gipuzkoa, herri handienak, maila honetara heltzen direnean, eta horretarako borondate politikoa besterik ez da behar, urtean, 70.000 tona baino gutxiago sortuko da. Markel Olano eta Jose Ignacio Asensio jaunak, nondik ekarriko ditu, nondik usatuko ditu Urbaser enpresa txinatarrak 200.000 tonako labeak betetzeko faltako zaizkion bierenak, nondik ekarriko dituzten. Erraustegia gelditu behar da, geratzen den errefus tonak tratatzeko, kasurik okerrenean erraustegian sortuko dituen zepa eta erraus toxikoek parekoa, badagolako alternatiba merkeago eta osasuntsuago bat. Aurreko legealdian mahai gainean jarri zen alternatiba. Inertizazioa, konpostatzearen antzeko prozesu baten bidez. Erraustegia gelditu diogu, pertsonen osasunerako larriki kaltegarria izan daitekelako. Mundu osoko ikerketetan agertzen den moduan, eta Gipuzkoako sendagile askok behin eta berriz salatu duten moduan, minbizi desberdinak, malformazioak eta abar sortzen ditu. Erraustegia gelditu bestetik, Gipuzkoan aldaketa klimatikoa sortzen duten gasen igorle nagusia izango delako. Erraustegiaren tximinitik substantzia oso toxikoez gain, CO2 eta nitrogeno oxido kantitate oso handiak atmosferara botako ditu. Eta hau ez du inork zalantzan jartzen, ez da errausketa defendatzen dutenek ere. Errausketa gelditu, azkenik, bere eraikuntza eta funtzionamendua oso galestiak direlako. 1.000 milioi euro baino gehiago, Gipuzkoarron poltsikotik, ustelkerik kasutan nahastutako multinazional baten eskuetara joango direnak. Azken batean, gure diruz, gure osasuna eta ingurumena kaltetzeko tresna ikaragarria egin nahi dute. Interes izkuturik ez ote dago, hau bultzatzen duten politikoen aldetik, hori galdetzen dugu. Ustelkeria Espainiako arazoa bakarrik ote da. 3% komisioa Kataluniara mugatu altzen, errausketarik ez, hori diogu. Mobilizazio honek sindikatu hauen babesa du, ELA, SK, LAB, Comisiones Obreras, N, Esteilas eta baita talde politiko hauena ere. Alternatiba, Bildu, Ezker Anitza IU, Irabazi, Podemos, Sortu, eta azkenik talde ekologista hauena ere bai. Eguzki, ekologistak martxan, duintasuna,